Euskara batzordean nago, duela urte terdi bateo. Eta nik karrera oso euskaraz egin nuen, urte eta izan ez kanpoa nintzala, eta bere izan dut, ardura pixkat mundu juridikoan eta epaitegien taula, euskararen erabilpenarekin taula, ez? Eta, hasieran lanean hasi nintzanean, ikusita eskasa ez dela oso epaitegian euskararen erabilpena taula, banekin bazaula euskara batzorde bat. Orduan, sartzea erabakin nuen, eta gira esan oso gustora. Nena ez zola gazte bakarra edo, besteak urte asko da mazkite, baina oso gustora erabakin nahi esan lanean. Gehien bat, duela 50-40 bat urte duela abokatu asko beraien kontu jartzen zian, ez? Ni hain kontu jarri naiz. Gaur egun ez da zerbait ez da ohikoena. Ohikoena da beste baten despatxo lanien jartzea, ezakit hau beldurrangatik edo ezjakitasunagatik edo, ohikoena da. Orduan, zut despatxo berri baten sartzen zenan bertako dinamikara sartu hartzea. Orduan, dinamika horrek euskararekin bat ez baldin badu egiten, zuk argi eta garbi ez diozu zure nagusia esango euskara zein behar dugu eta gaztelera zengo duzu. Ni nire kontu jarri naiz, orduan bai saiatzen naizela beti naiz eta epaitegen ez, baina bai bezeroekin taola euskaraz egiten, epaitegian zaila da. Oso euskaraz egin netenean normalan izan da itzultzaile batekin, erdibidean, eta horrek egia esan nahiko prozedura askotan luzatu egiten du, ez da erresa. Baina nik uste horregatik izan daitekela, ez dakit. Eta igual gai zerbait kulturala edo kontzientzia kontua edo ez dakit. Baina nik uste egia esan nire klasekide gehienak azkenen badaude beste despatxo batean lanean. Eta beraien kontu jarri izan balaren ikuset bai euskaraz egingo zutela eta euskaraz arduratuko zirela. Ez da erresa. Izan ere euskararen kontua epaitegian eta mundu juridikoan sartzea eta oso lan zaila da. Zer azkenean gaztelera abokatu gehieni asko zer praktikoa egiten zaie. Ohituran dago gaztelera erabiltzeko eta ez da lan erresa. Saiatzen gara askotan euskarazko hitzaldiren bat antolatzen edo kurtsoren bat antolatzen nola hizkuntza juridiko, euskarazko hizkuntza juridikoa nola erabili badibidez atxilotuei asistentzia egiten zaienean eta guzti hau. Baina hala ere oso zaila izaten da. Abokatu euskaldun asko badaude, baina gauza bat da beraien bizitza euskaraz egite eta beste gauza bat da epaitegian. Orduan epaileek euskaraz ez jakiteak asko zailo egiten du bide hori. Nire generazioan gutxi ginen euskarazko taldean. Goi basatu ginen eta karrera amaitu genuen 15 batek. Eta gaztelerako taldean berrez 60 bat edo izango zian. Aldaketa badago bastante aldaketa. Gero urrengo generazioan pixkat gehiago bazien euskarako taldean, baina gaur egun uste Boloñarekin edo buelta eman duela berriz. Gazteleraz jende gehiago egin duela ezakit zehazki zerrazioen gatikan, baina Boloña esatu denetik bai intzin detela irakasle batzuekin eta sainate horrek aldaketa egin duela berriz gaztelera indartu egin dela. Eta erabaki hartu nuen betidanik txikitatik ikasora joan naiz, institutuan bai euskaraz egitetan eta erabaki hartu nuen karrera bai euskaraz egitea. Jende askok euskaraz jagine bai gaztelerako bidea hartzen du praktikotasunagatik bai. Baina nik uste euskaldun izan da erabaki egokina dela euskaraz egitea. Azkenean, guk apunte pila bat bai ditugula gazteleraz, legia gazteleraz erabiltzen duzu, baina gero zuk azterketa euskaraz egiten duzu. Orduan azkenean,
bi hizkuntza juridikoak kontrolatzen dituzu, euskaraz egitek ez du esan nahi gaztelera ez dezunik kontrolatzen. Eta azkenean, neusat guretzako asko zera berazgarriagoa da. Beti UPV hautazkoentzako jartzen duen muga izaten da 10 pertsonetako. 10 pertsonako taldea ustez ez baldin bada egiten, ez ateatzen. Euskarazkoak gu 15 klase bat izan da zaila zen, danak hautazko berdinera jutea eta etzan bat erraixa. Orduan, bazoden hautazko gehienak gazteleraz egiten genituen edo eta inglesez bat emate bai, inglesara ateatzen zen klase eta euskaraz zen. Ateatzen, hori gertatzen zen egai. Bat izangoa da, beste despatxo bat sartzen zenean. Bestea oso importantea da, epaitegien azkenean, epaien oposaketa Espainia estatu mailakoak egiten dira. Orduan horra azkenean, logikoagoa denez, hemen euskaldun ez diren epaile asko daude. Donostian idakin edanez, bakarra da euskarazko epaitegiak egite ditunak lan arloan, eta gainontzekoak hori asko ez dira euskaldunak, orduan oztopo horrekin egite ez du. Beti badakazu bide hori itzultzailearen bidea erabiltzeko, baina askotan horrek prozedura luzatu egiten du, epailearen ekatu egiten da, askotan itzulpena oso itzultzaile honak dauden arren, itzulpena azkenean tamalez itzultzaile zure buruan ez dago, eta zu buruan dakazun informazio hori zaka. Orduan, saiatzen dira aliketa hoberen egiten eta oso ondo egite dute, baina beti oztopo hori ez da berdina, zuk euskeraz azalduko zenuke modu berean ez du azalduko. Orduan, beti epailearen kontua oztopo, gaina epailean ekatu egiten balin bada ebai eta luze egiten balin bazaio ebai, hor ja deferentza balin badakazu edo akusazioarekin ebai, azkenean epailea beti zure ganatu behar duzu, ez? Orduan da, beste oztopo bat edakazuna epailea zure gandik urruntzeko. Orduan, hori oztopo potentea da, eta nik uste nagusia. Eta gero, generazio berriak bai, euskeraz gehiago kontratzen dagoela euskera juridikoa, baina generazio zaharrak azkenen daude abokatu asko euskera juridikoa ez dutena kontrolatzen. Euskera zure bizitza egin dezakezu, baina euskera juridikoa oso hizkuntza desberdina da eta ez da bat erresa kontrolatzeko, eta azkenean nik 5 urtetan egon naizelako ikasten euskera juridikoaz dana, baina zaila da, gazteraz egin behar mazu karrera osoa. Edo ohitura dakazu euskera juridikoa erabiltzeko edo kurtzen ez du edo bestela oso zaila da erabiltzea. Ez da erresa. Nik uste gaur egun tresnak badaudela euskaraz egin ahal izateko. Falta dana da, igual pixka gehiago ohitura edo kultura kontua da, edo ezakit kontzientzia kontua, ezakit nola esan. Zeren nik bai ezagutzen dituela abokatu gazte pila bat, euskarrikeko kontzientzia bat badaukatenak, eta euskararen alde egite duten, baina, klaro, gero lanean oso zaila egiten da. Nik uste bai, azkenean, epaitegiko kontu guztia gaztelerazko mundutik edo sortu den zerbait da, ez? Orduan, gaztelera hizkuntza bere bai oso eroso sentitzen da epaitegi munduan, ez? Azkenean, baina euskara azkenean da zerbait gehitu nahi dioguna, ez? Eta zerbait, euskara moldatu bertako bizitzara, ez? Eta azkenean, normala da, azkenean bai arrotza egiten dela euskara ere epaitegia. Zer, euskara beran ikusten, euskara berak ez dula euskara bera kultura batekin sortu zen, eta ez dula bat egiten epaitegiko kultura horrekin, ez? Eta nik uste gaur egun oso zabaltzen ari den bide bat oso interesgarria dela bitartekaritzaren mundua. Eta niko uste dela euskara eta euskal kulturak gehiago egiten duela bat bitartekaritza munduarekin. Azkenean epaitegira zuzuazenan da beti interes pribatuak defendatzen dituzu edo urkatzen dituzu, ez? Bitartekaritzak interes kolektiboei gehiago egiten dio erreferentzia, ez?
Eta azkenean euskerak bai naturaltasunez da baitu hitz batzuk taola kolektibo horrekin bat egite duten, abadidez, benok eta horrelako hitzak, azkenean beste hizkuntzetan ez dira topatzen ez, taldeari egiten dutenak referentzia. Eta bitartekaritzak gehiago taldeari eta guztien interesari egiten duen referentzia, eta epaitegiak gehiago interes normanakoi, ez, pribatuei. Nik uste euskerak bai kulturalki edo oztopo badakala, azkenean dela zaila euskera moldatzea epaitegiko bizitzara eta epaitegiko zenbat balore edo filosofiari edo lan egiteko moduari, ez? Eta orduan pixkat, nik uste euskerak bai igual beste bide batzuk. Bide batzutan erresago egingo zaigula euskara erabiltza, ez bitartekaritza, eta gaur egun gaina azken urteetan eta oso jarrian zerbait da. Eta nik uste abokatu berri dela kontutan izan behar dugun bide bat, batez ere euskaldunak bai. Nire iritzia ona, olako erramintak eta tresnak eukitzea eta erristasunak guk euskaraz egin alizateko epaitegian, beti euskararen aldeko ezortzua da noren hori oso merbitzen zait, eta tresna oso erabilgarria horitzen zait. Niri egiten zait erabilgarria. Gaztelera zerretan denuako bati etzaio erabilgarria iruditzen. Orduan nik usteet, horrelako erramintak baditugula. Eta izan ditugula, nik unibertsitatean euskaraz ikasi nuna eta horrelako erramintak genitun. Genitun apunteak euskaraz, legea gaztelera zegoen, baina genitun irakasle batzuen azalpenak eta euskaraz, horrelako gauzak, eta beti horrelako erramintak badaude, baina nik usteet azkenean zuk beti aukera izango zula hori erabiltzeko edo erabiltzeko. Euki behar duguna da gogoa edo interesa, nolabiteko interesa hori erabiltzeko, ez? Nola piztu abokatuen interesa horrelako erramentak biltzeko hori galdera potolagoa da eta zailagoa erantzuteko eta hori nire ez naizkan pasa erantzuteko. Baina nik lehen esan duten bezala, etorkizunari begira, bai usteet bitartekaritza munduak euskarari bide zabalago bat eskaintzen diola eta bai norbanakoen arteko gatazkak eta taldeen arteko gatazkak konpontzeko bide asko zera aberasgarri eta egokioago bat dela uste bitartekaritza mundua eta euskararentzako bai aberasgarriago izango den mundua ere.